Bueno, guk azpimarratzen genuen independentzia. Guk noski onartzen genuen autodeterminazio, areago gure haustura demokratikoaren edo kas alternatibaren bigarren puntuan, hain zuzen autodeterminazio eskubidea zen. Ze, kas alternatibak bai biltzen zuela hausturaren proiektu demokratiko eta politikoa. Guk proiektu taktiko jotzen genuen, baina praktikoki zen taktiko estrategiko edo garai hartako haustura demokratikoa defenditzen zuen, beti ere perspektiba sozialismoa eta independentismoaren perspektiba.